Hau, bueno, horrein dela urte pasatxo hasi ginen ja bueltaka aferunekin. Eta, bueno, gehien batzen, Europati batzen diru laguntza bat, eta mateko forman horako proiektu berri, ez? Eta hor, ikusten ginen helburuetariko batzen behar batei edo mamar ginen atera bide bat, ez? Ikusten ginen eskolak eta eskatzen hasi zirela etxaldetara edo baserritara bisitak, eta honitzetan ez ginen, ez ginakigun guk nola beraiei eskaini edo antolatu, zeren ikusten ginen eskoletatik behar hori bat zela, baina tortzen zirela egun pasa, eta guk nahi ginen ezen guk egiten duguna gure etxaldetan nola baitere zerbait adirazi, erakutsi, eta neskara mutikoak edo zerbait ikas dezaten, ez? Eta pixket behar horri aterabide bat edo erantzun bat emanez, hasi ginen hemen eskualdi honetan elkartzen, ez? Hasiera batean ekoizle gehiago den, zen aipatzen duten bezala eskualdea izin zen, hasite Zugarramurditik eta beraraino. Orduen, hau dena dinamizatu du itxasnek, eta nolabaitera hasiera batean elkartu ginen ekoizle ezberdinak, eta azken finean gelditu gara hemen gaudenak, ez? 7 lagun gaude, eta hortarako eskatu ziren diru laguntza batzuk. Bai Nafarroko gobernuari eta bai Baztango udaletxearen bidez. Eta horrexegatik kontratatu zen aldatetik Elena material didaktikoa egiteko, eta aldatetik Mikel berakin du bisitan gida edo, ez? Orduen, gure helburua nolabaitere zen aurrek edo eskolak hurbiltzea gure etxaldetara, ez? Ikusten dugulekoz, nik uste dut nahiko hiritartu garela, ez? Urruntzen nahi gara gure oinarritatik. Eta horrek ere, nolabaitere, maten zakun aukera eskolei azaltzeko zer egiten dugun, hau da, gure elikagaiak nondik heldu diren, ze garrantzia duten, eta horretaz gain ere nahi ginen, neskatiko eta mutikoak edo, bizipen polibet edo, izetia gure etxalde edo baserrioketan, ez? Gero ere nahi ginen man garrantzia elikadurai. Gaur egun, badago arazoa loditasunekin edo gizentasunekin, bertza arazoa da, ez dakik gure elikagaia nun iten diren, nun ekoizten diren, eta nolabaiteren nahi ginen horrei garrantzia eman, baina baita ere bai, eskolek edo aurrek ere bai jartzea aurpeia hemengo ekoizlei. Bertze helburuetariko bat zen ereduaren egin nolabaitere garrantzia eman, ez? Eredu industrialatik kanpo gauden etxaldea gaude hemen, eta ez da kasualitatea, eta hori dena material didaktikoan ere ikusiko dute. Gero ere, nahi ginen bertzalde helburu zen ere bai, lehen sektorea edo balorean jartzea. Gaur egun nahiko, ez dutera nahi gutxitxe dagoni, baino iaia, ez? Eta horrei ere nahi ginen nolabaitere balore bat man, ez? Eta gero ere, gure inguruetan, gure baserrietan emakumeen papera ere garrantzitzat ematen ginen, eta hori ere material didaktikoan agertzen da, ez? Eta, hori ziren goiti-beiti hasiera batean planteatu gintuen helburuek. Eta, orain Maialenek azaldeko du, pixka material didaktikoaren inguruan eta bisitan inguruan. Bai, elkartzen hasi ginen ikan eta proposatu genuen ikan gure etxaldeak edo idekitzea pixkatu bat ziren bi gauza ikusten genitula garrantzitsuak, eta bat zen ikastetxetako aurra gure gana etortzen ziren ikan ez izatea denbora pasa bat, baizik eta izatea aurretik landutako zerbait, eta pixkot klase bat eskolatik kanpo erran dezagun, ez? Pixkot ikasteko espazio bat izatea. Orduan, argi genuen, nahi genula gure etxaldetara etorri aintzin, eskoletan ere gaia nolazpatxe landua izatea. Horregatik, arrearen laguntzaekin prestatu genuen material didaktikoa, eta momentuz prestatu ditugun materialak dire aurrezkuntzako bigarren ziklotik DBH-ko lehenengo ziklora, eta lantzen ere bai nekazaritza iraunkorra, abeltzaintza iraunkorra eta ekologikoa. Gehien bat gure proiektutan lantzen ditugun kontzeptuak eta baloreak, gure proiektu guztiak dire eskala txikikoak, lan egiten dugu modu iraunkorra eta ekologikoan, salmenta zuzena egiten dugu, orduan nahi genuen
gure baserritara heldu diren aurrek gai horiek ere pixkot lehenagotik landuak izatea. Orduan, material didaktiko bakotxean badire 50 minutu inguruko 6 saio, horietatik 5 bizitara etorri aintzin lantzeko, eta gero azken saio bat bizita ondotik nolazbiteko bilketa bat edo valorazio bat egiteko. Eta bigarren gauza guretzat ere garrantzitsua zena da gu ere prestatuak egotea bizita hori emateko, ez? Gu nekazariak, abeltzainak, okina gara, ez dugu formakuntzarik azalpenak ematen, edo aurrekin egoten, edo olako gauzetan, ez? Orduan hori xomorron laguntzakin etxalde bakotxak prestatu du bere bizita nolako izango den, gutxi beti bakotxak ze gai landuko duen edo zeri emango dion garrantzia. Orduan, bakotxak prestatu dugu gutxi beti 2 ordu irauten duen bizita bat. Gehienetan konbinatzen dire bai azalpenak eta bai gauza praktikoak. Ez dakit, adibidez gaztandegietan egite dute zerbait aktibidade esneakin, baratzean lurrakin zerbait ere lan egitea, eta saiatzen gara alden neurrian ere gero beraiek bueltan zerbait eramatea. Bai beraientzat edo bai eskolarako, albada zerbait ere materiala edo bizipen eta aparte ere zerbait gehiago eramaten alba dute, oroitzapen gisa eta uste dugulako ere luzera mantentzen dulako ikasi duten hori mantentzeko bide bat delako. Hori aipatu bezala bizitak gutxi 2 ordukoak, mugatu dugu gehienez ere 20 ikasle etortzera. Gurutzat ez delako sobera erresa, azkenean hainbertze jende sartzea gure lantokitara edo gure baratzak edo gure gaztandegiak edo gure kuadrak dire egunero lanean gauden tokiak eta ematen du errespetu pixkoat batean sartzea 20 lagun, ez duzu nahi aukitzea, ez duzu nahi hor sartzea, aldi berean erakutsi nahi dezu, orduan pixkot hori aliketa hobekien eramiteko mugatu dugu gehienez ere 20 laguneko taldeak izatera. Eta pixkot arrazoi beragatik ere kurtso honetan mugatu dugu gure eskaintza eskualdeko ikastetxetara. Ez dakigulako sobera ongi zenbateneko erantzuna egongo den, gu ere zenbat bizita hartzeko gai izango garen, orduan momentuz aurtengoa da pixkot proba pilotu izako bat, eta hori eskaintza zabaldu diegu eskualdeko ikastetxei, eta gero hurren urtetara begira, pixko da balorazioa egitea, ikusteko aber zabaltzen aldugun ikastetxe gehiagori, ikusteko aber eskualdeko ekoizle gehiago ere animatzen diren proiektuan parte hartzera eta eskaintza zabaltzea, eta bai, gehien bat hori da. Egoala aipatu zertaz iten dugun aurkezpena hemen? Bai, erran nahi nuen, berzalde material didaktikoa gaurtik antzinera eta oin dela eskuragarri eskoletarako, zenbait eskola ere hasi dira deitzen eta konkretatutuko zenbait data beraiekin. Eta ikusten denez, posible da arrakasta edo konten gaude eskolak hasi dirako deitzen. Eta bertzalde nahi nuen ere aipetu bisitak eta material didaktikoaz gain ere nahiko ginule landu eskolekin bertako jangeletan edo bertako produktua edo sartzeko edo azteko edo zenbaitzu martxan daude, baina konsumitzeko. Eta Maialenek aipatzen zuen bezala zertaz gaude hemen, iruditzen zaiko garrantzitsue lanbide heziketako eskola batean egotea, zeren hemendik urte batzutera horren zen eginen baite agroekologiako ziklo bat, eta iruditzen zaiko garrantzitsue sektorean mantendu ahal izateko olako zikloa bertan egotia, eta jende gazteak edo aurrak etorriko diren aurrak gure etxetara ikusteko bizi modu bat edo bizi daitekela lehen sektoretik eta jarraitzen aldituztela beraien ikasketa agroekologiako ziklo batean, hemendik urte batzutera hor zen izango baitugu. Eta hori da, ez dakik beste batek zerbait erteko duen. Edo galderaren bat baduzuen, edo komentarioren bat. Gaia gazte-gazteko edo? Bai,
gauzezen, gaurtik goitia material didaktikoa eskoletara bidaliko dugu, bisitena bidali ginen eskolei, eta eskolekin egie da bilerak ineriela antzinetik, azaltzeko gure helburuek zein ziren, zer egiteko asmoa ginen, eta egierran arrakasta izan du batez ere bilera, eskola gehienak hurbildu zirelakoz. Erran bezala, Maialerek aipetu bezala, Zugarran Morditik beraraino. Orden, proiektua hasi genunikan ere kontrastatu genuen ikastetxekin ian interesa bat zegoen. Interesik ez badago ez zuen zentzurik aintzinera egitea, ez orduan. Gu garatu dugu proiektua, egia denbora guztian ikastetxeekin kontaktuan egon garela. Bai, eta ez ginen nahi jarri martxan material didaktikoa izan arte eta beraiek landu arte, beraz batuzte bisitan antzinetik 5 saio imarrekoak. Orden, badira aurreikusiek zenbait bisita eskolak eta azarotik goiti dorko dire. Ez, baina guk nahi dugune da hasiera batean eskolan lantzea prestatutako material hori. Bai.